Kaixo guztioi, eta ongi etorriak izan zaitezte termodinamika eta zinetika kimikoko ikastarora. Ni Leire Gartzia naiz, eta ikastaroa bultzatu dugun irakasle taldea aurkeztu hasi nahiko nuke lehenbizi. Teresa Arbeloa, Rebeka Sola, Antonio Veloso, Leire Ruiz eta ni neu. Guztiak Euskal Herriko Unibertsitateko Kimika Fisikoko saileko irakasleak Zientzia eta Teknologia fakultatean. Ikastaro honetan kimikaren jakintzarlo nagusi bi ikasteko aukera izango duzue. Zinetika eta termodinamika kimikoa hain zuzen ere. Alde batetik, zinetikaz baliatuz, erreakzioen abiadurari buruzko ezaguerak lortzen dira. Termodinamikari esker ordea, prozesu kimikoetan eta fisikoetan ematen diren energia aldaketak, prozesuen espontaneitatea eta azkenik oreka egoera ikasiko dira. Ikastaro honetan, zinetika kimikoa eta termodinamika kimikoa oinarrizko mailan ikasten direnez, oso baliogarria suertatzen da zientziako gradu ezberdinak ikasten ari diren ikasleentzat. Hain zuzen ere, hor ikusi aldezakezuen bezala, fisika eta geologia graduetako lehen mailako kimika bi irakasgaian alde batetik, ingenieritza kimikoa eta kimika graduetako lehen mailako kimika orokorra bi irakasgaian, eta biologia, bioteknologia eta biokimika eta biologia molekularra graduetako bigarren mailako termodinamika eta zinetika kimikoa irakasgaian. Horrela, era autonomo batean ikasteko erraminta oso aproposa suertatuko da. Ikastaroaren edukiak, zinetika kimikoa eta termodinamika kimikoaren oinarriak tresna eraginkor bat bilakatzeko helburuarekin aukeratu dira. Erraminta hauekin erreakzio kimikoen deskribapen sakona lor daiteke. Ikusten duzuen bezala, lau gai ezberdinetan antolatuta dago. Lehenengo gaia, zinetika kimikoa, gai honetan erreakzioaren abiadura esperimentalki nola determinatu daitekeen aztertzen da. Eta horren gainean, temperaturak izan dezakeen eragina. Gainera, erreakzioa gertatzen deneko bidea aurrezan daiteke eta baita katalisi prozesuak izan dezakeen eragina. Bigarren gai honetan, termodinamikaren 3 printzipioez oinarrituz, alde batetik prozesu kimiko batean gertatzen diren energia aldaketa posibleak analizatu, kalkulatu eta interpretatuko dituzue. Eta bestetik, materian, berez eman daitezkeen aldaketa kimiko eta fisikoak aurrezateko gai izango zarete. Gai honetan, 3. gaian, kontzeptu termodinamikoak erabiliz, oreka kimikoa eta honen gaineko kanpoko eraginak modu kualitatibo eta kuantitatiboan deskribatuko dira. Horrez gain, oreka egoeraren deskribapen zinetikoaren eskutik, kimikako bi atal nagusi hauek lotzeko aukera badagola ikusiko duzue. Bukatzeko, sustantzia puruen kasuan, alde batetik fase aldaketak gertatzeko eta fase egoera hauek orekan egoteko baldintzak eta kontzeptuak aztertuko dituzue. Hona hemen, aipatutako eduki guztiak jorratzeko proposatutako metodologia. Gai bakoitzerako zenbait material aurkituko dituzuela ikusiko duzue. Alde batetik, eduki teorikoen aurkezpenak modu aktibo batean ikasi ahal izateko, beste alde batetik, azalpenean zehar erreferentzia egiten zaien zenbait adibide aurkituko dituzue, zeinetan ikasitako eduki teorikoa kasu praktiko batera aplikatuko duzuen. Ondoren, analisi kuantitatiboa bermatzeko asmoz, ariketa ebatzi batzuk izango dituzue eskuragarri. Eta gainera, ikaslearen autoikaskuntza eta autoebaluazioa errazteko helburuarekin hainbat ariketa eta test planteatuko dira. Eta jarduera hauen emaitzekin ikaslearen feedbacka askuratuko da. Azkenik, interneten aurkitzen diren zenbait baliabide eskaintzen dira, non laborategiko simulazioen eta testen bidez ikasketa autonomoa eta eraginkorra lortzen dan. Ondorengo kronograman ikus daiteken moduan, ikastaro hau 10 astetan egiteko antolatuta dago. Astean 6 lan ordu eskainiz gero. Lehenengo 4 asteetan zinetika kimikoa landuko da, eta bigarren gaiari, termodinamikari, beste 3 aste eskainiko zaizkio. Azken bi gaiak laburragoak dira, oreka kimikoa 2 astetan ikasiko da, eta azken gaia laburrena ikasteko astebetekin nahikoa izango da. Beste barik, espero dugu proposatutako ikastaroa baliogarria izatea, eta edozein zalantza edo kuriositaterik izan ezean, ez izan dudarik ikastaroa garatu dugun edozein irakasletako batekin harremanetan jartzeko. Eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengora arte.